aztertzen ditugu gorputzean ditugun soinuak. Orduan, txalo lodienetik hasten gera, grabena. Hemendik, txalo normalea. Ariketa hauek, ikusten dut bisualizatzean ikusten. Ni ez nago esaten, venga, orain txalo horrela, ez zuek hasten zeaten, eta matematizketan bali badotan segituan engantzatuko dut. Dena batean, hasten gabe. Horatu hauarekin egiten genuna, esango bagenu bezala, bai? Kubritze genuen, bai? Hortzak, eta bai, soinu hori, eta gero bestean tanta bat izango bazan bezala, gui edo guet. Ez dut botatzen haizea, barruan daukadan haize hori, bai? Hemendik itxita, eta hortxeak batzen zen, bale? Horda, gero zertzan historia, guazen kombinatzea, ikusi ditugu soinu batzuk, tal, askoz gero daude, hauekin, bautezak ere, eskitinak, egin daiteke, hau. Bitu, atze uki ditun, saio batzuk elgoi barren, eta jende askori ez zitzaiona bateatzen. Ez zituzten behatzak ondo batzen, bai? Behatzak bian jarri behar dira, tartetxo bat egoteko, behatzak jotzen duenean, hor barruan dagoen haize hori, atera nahi du, orduan, horrek sortzen du soinu, bai? Beti fijatu zaitezte, bai? Behatzak nola dituzten jarrita, bai? Hemen ere, behatz txikia baldin badakagu jarrita, bi egin daitezke, bai? Honek, egiten badugu, bat, bi, hiru, lau, bat, bi, hiru, lau, bat, bi, hiru. Horrelako gauzak egin daitezke, azkenen entrenatu, pixka bat, eta gero, hola! Derrepente, hola egiten dezu, hola, nola egin dezu, ja badakazu ja, arreta, jun. Eta poliki gauzak ematen jun. Tak, tak, tak,